Hiri bateko kale bat marraztu dut. Kale horren etxeek ezkerretik eskuinera betetzen dute nire marrazkia. Koloretako 6 etxe daude, eta 5 edo 6 pisukoak dira. Estuak eta altuak dira, eta leihoz beteta daude. Ezkerretik hasita, etxeen koloreak hauek dira. Larroxa, morea, urdin iluna, berdea, horia eta laranja. Marrazkiaren goiko aldean, zeru urdin pixkat ikusi daiteke. Zeruan, 4 hodei daude, 2 ezkerraldean eta beste 2 eskuinaldean kokatuta. Bukatzeko, marrazkiaren beheko aldean eta errepidea ezkerretik eskuinera tapatuz, tulipa pila bat daude. Larroxak eta gorriak dira.